Gaur, San Prudentzio eguna hundila Gasteizen eta Araba guztian. Ta ze sukaldatuko deu? Barraskiloak nola ez? Barraskiloak prestatzera arabar bat etorriko da. Unai Biana du izena eta barraskiloek baino saltza gehiago dauka. Oso ezaguna da bere herrian, Izarran, baita inguruetako herrietan ere. Hainbesterainoko ezaguna da gure gonbidatua, non taberna batzuetan ogitarteko pizza eta platerei bere izena ipini bai diete. Programan zehar Mungiako Olazar arategira joango gara. Arategia izateaz gain, produktu freskoak eta prestatutako platerak eskaintzen dituzte. Ziortza sukaldeaz arduratzen da, eta arategiko plater preziatuetako bat egingo digu, kuiatxoak berretxiko eta otarraizkekin beteta. Zabaldu zutenetik, duela ia 120 urte, Hernaniko Irubide jatetxeko nagusiak eta sukaldariak beti izan dira emakumeak. Pili berezi hartua 4. belaunaldia da, eta bere plater berezi bat aurkeztuko digu. Onjo, piper gorri eta otarraizka entxalada epela. Uste dut gehiagitxo hitz egiten ari naizela, hitz gutxiago eta saltza gehiago, bai! Kaixo lagunok, eguerdion, esan bezala gau San Prudentzio eguna hundila Araban, Getaian ebai badao barrio txiki bat, eta Arabatik etorri izonea, sukaldatzeko prest? Hombre, sukaldatzeko prest, ikasteko prest, eta ondo pasatzeko prest, beti bezala. Ondo, Izarran ebai seguru azkaize barraskiloa jate aldia gaur bezalako egun batian. Bueno, baina Izarratik gaur bai Gasteiza goaz normalean. Parranda giroa, ez da? Bai, horren ibliko ira lagunak, eta agur bero bat mendik. Bueno, gaur garrantzitsuna, parranda bat pasa, eta betikua, ondo pasa baino ez pasa, ez da? Ondo pasa baino ez pasa, txintxo ibili. Hori da, baten bat pasatuta gongo da, baina bai. Atxotik. Kontrolatu, bale lagunak, bueno, onena gau, zeingo deu, ondo pasa, eta barraskilo ehar batzuk prestatu. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Unai, garatuko ja terrezetan nundik noa ibiliko gaituken, bale? Bueno, barraskilo batzuk, ingoitugu, hemen dazkau egozitaia, bale? Ingoituguna bai atea, bakik atzekaldian eukitzeiela pixka xikin aldea batzuk ez du garbitzen da beste batzuk bai, gu garbitu ingo deu, txukun ibiltzeko, baina inbiar deuna da, saltza prestatu. Eta saltza prestatzeko, inbiar deuna da, bai baratzuia, bai tipulina, ondo gorrituko jau bolillotan, eta gero, bertara, ja botako jau, tomate murriztua, pipermin puntxu bat, aragila, kasu hontan txerri aragiladek, urdai azpikua, 3 gilarra pusketetan ebai, bertan goxatuko deu, eta botako du intxaurrak, tomatia, salda, eta egosten utziko deu. Eta hoi ja, bukaututa ziokenian, ja barraskidua txukunduta eta garbituta eukiko izkilau, berta botako ditugu, eta azkenengo berotu emango zio, bale? Hori, barraskidua prestatzeko. Gio hemen, beste pare bat gauza ingo ditugu. Honekin ingo deuna bakarrikan frijitu ingo ditugu, eta behin bukatuta gaunian barraskiloak, gainetik botako izkiau, hola, urdai azpiko kurruskari jaukitzeko pixkat, eta gero hemen ingo jaunadek pintxito bat. Pintxito bat ingo jau, barraskiloen onduan jartzeko, eta izangoa. Tipulina gorrituko dugu lapikuan, eta gero ingo ditugu xixa hori hauek ondo garbitu, eta zilarrezko papelen sartu, laben bukatzea. Bale? Eta beste alde batetikan, hemen ingo dugu, baratzuriare bai labian erre, eta gero, baratzuri hori erreta da honian. Gurinakin astuko dugu, gaztakin astuko dugu, piperminakin ebai, masatxo bat ingo dugu, eta ingo deuna da. Ogila xerratu, xerra hortan, masatxo hori eman, eta gero, xixa gainen jarri. Tak, pintxito mo, ondo? Itxura osuna. Jatuna alaiz. Bai, naiz. Asko guztai zai jati, Guztako, bai. Basekiatu nahi gainea, arrakasta zekakela ire herrian da, ire herritik gertu, segukela ogitartekuak ire izenagin. Bai. Ez dakit nola iritsi garen ora, baina bai. Osea, bai ogitartekoa, zein pizza, nire izenean,
Eta bai, pizza unai, ogitarteko unai, inoiz basatoz, Bai, onbiatuta danak. Eta kontatu igun pixka, ogitarteko hortan, unai izinekin ogitarteko hortan, ze topatuko jaun barruan. Bueno, denetarik, barazki gutxi egia esan, eta proteina asko, azkenean da nazketa bat, nik asmatu nuena gustoko nitue elikagaiekin, solomo, oiasko, gazta, patata frigituak, alioli eta rautza frigituak, alisoli esatu nena herrian. Hoize de plater kombinatu hartu, itxi eta barruan sartu dira. Hori da, eta zinintzen ni hola eskatzen, eta karo, kristoneko lana zen eskatzea hori elikage guztiak, eta ja azkenengo momentuan esan zidan tabernariak, jarriko diogu zure izena, segeroz eta jende gehiok eskatzen du hori. Orduan, bueno, eta bain ja, pizza unai, bokata unai, eta bueno. Hore bat izan berdik eretzako. Etzako bai. Gure bai geneukan bat, eta gaina zautzen nuan Pagoeta tabernan usteat, deitzen genian, da esate genian negua, kesuan negua, guan xolomo, gazta, piperra, eta irugilarra, eta gu eskatzen genian, negua, gehi patatas, gehi arrautza prejituak. Eta guk geneukan lokala amairu zenbakia, zekana. Eta orduan jarri zioten izenare bai, amairu lokalan bokadilua. Unai gertatzen da kontrakoa, batzutan, unai, baino sintal, eta bueno, hori jazta unai, baino. Ja, txeka gerrazila, no? Behitzatu eskatzen dute horre. Ondo ziok. Bueno, ekin ingo jau lanian, eta jarraituko jau hitzeiten, bale? Inberdiakenaek tipulin hau lauki txikitan, bale? Azalak endu, aurreneko kapak enduko ziok, eta lauki txikitan jarriko jo, bale? Bueno, eta kontatu ja pizza horrek ere bai zer dakan. De bai solomo, oiasko, arrautza, dana? Bai, aldaera bakarra da patata frigituak ez dituela, baina bestea dana gainetik bota, arrautza. Pizza patata frigituak ez ja. Bueno, nik eskatu izan dut, baina ja esan diate momentuz ezinezko dela, así que horren beste guda ez dute ematen herrian. Onda, bale. Eta bueno, ekarriek hor kamisetan, habilitas, hezkuntza. Zer nahi dik esan hori, zertan ibiltze zate bertan? Bai, bueno, da, lanetik natorrelako. Eta, bueno, habilitaz da gure lantokia, ni irakaslea naiz, hezitzailea. Eta ibiltzen gara batez be, bueno, pues, hau sortu genuen oin dela 10 urte, hezkuntza filosofia berri bat sortu nahian, ez? Azkenean da legoekin jolasteko kontu bat. Eta, bueno, batez be, edukiak alde batera utzita, gehiago zentratuta pertsonengan, ez? Harremanetan, komunikazioan, sormena ere landuz, ez? Dana talde lanean egiten dugu. Eta, bueno, egia esan da gehiago zentratzea umeengan, ez? Umeekin empatizatzea, ume zein nagusi, bueno, kolektibo ezberdinekin ere biltzen gara, komunikazio kontuak, emozioak, sentimenduak, pentsamenduak, ez? Danak ezberdinak gara. Anistasuna oso importantea da, eta hezkuntza hitz egitea oso beldurgarria da, ez? Gaur egungo hezkuntza ere nik uste dut neko mugatua dagoela, ez? Orduan gure helburua da, bueno, sakontzea gehiago barnealdi horretan, ez? Umeengan eta nolakoa garen, ez? Gehiago zer lortu nahi dugun edo... Bai, nahi ondo torriko ziteiten gazte errepako bazitxan horrepak, nia ibeze bai ikasteko garaien hizkuntza, letra eta legokin da hori, oso dinamikoa izan bialik, ez da? Bueno, inoiz ez da bukatzen ikasteaz, baina, bueno, hau da dana jolasen bidez, eta helburua da, pues hori, ikastea eta irakastea ondo pasatzen, ez? Aldeat juno hain dikan nahi guan esan, ez da? Oain dik aldetela. Oain dik gaztea zara, nik oain dik ere ikasten dut egunero, disfrutatzen dut, sufritzen dut, negar egiten dut, eta, bueno, nire umeekin, nire bizitza da, eta nire etorkizuneko proiektua, ez? Zer ume askak? Pues nik astean 150 ume bat. Vale, baina nik semiak askak ere bai esan dek. Vale, umiak itzaiteke nien nire... Nik bestenekin nahikoa dut. Semia eta zaitzala. Bestenekin nahikoa dut, gero nerea... Osea, 150 ume inguru ibiltzeitukan hueltaka. Bai, hori da. Adin guztietakoak eta, bueno, eta profil guztietakoak. Bikain, baina, ze juteiz, eskoleta juteiz, zuek gune berezi badaka zuek berta juten dia, o nola iten dezu kudeak eta hau? Bai, denetarik, alde batetik eskoletan gaude, eta beste aldetik, pues, bulegoa badu ere, Gasteizen, eta orduan bertara datoz ere zume guzti horiek, ezberdin berezi eta polito horiek. Eta hori biltzen gara, por lanean, haiekin jolasean, ikasten, aspaldi hasi ginen, proiektu oso berezia zen, eta gaur egun egia zen. Bikain, da zemak kide zaudete bertan lanian? Bueno, gara hasieratik 5 kide daramatzagu lanean, eta orain, bueno, pues 20 bat lagun, 20 piko lagun, irakasten, irakasle bezala, eta lan ezberdinak egiten, ez? Azkenean dana pedagogoak, bakoitza bere
gaitasunekin, eta, bueno, pues horretan, gure artea, depende ze behar dugun, pues, gauza bat edo beste egiten. Vale, eta basekia, eta denbora uste umia gaia izakoatzen, baina basekiate bai, helduentzako dituzuela gauzak, irakaslentzako ere bai, eta gauza desberdin desenti dituzuela bertan, ez da? Bai, aspaldi pentsatzen nuen danak nekiela irakaskuntzari buruz, eta, bueno, orain gaude deseraikitze prozesu horretan, non, bueno, irakaskuntza ez da erreza, ez da erosoa, oso polita bai, baina inoiz ez da bukatzen, ez? Eta orduan, bueno, geroz eta gehiago eskatzen dizkigute nagusientzako, irakarlentzako, olako saioak, saio reflexioak dira, osea, gu ez goaz inori ezer irakastera, baina bai, bueno, jolasen bidez ere, nola gero transmititu nahi duguna umeekin, zeinen importantea den gu esperimentatzea ere, eta gu sufritzea, gu lanketa hori egitea, gu akatzoiek egitea, eta akatzoietatik ikastea. Eta unai, esate genian akatzoiek eta gauza horiek, adibidea jartzeko guk ulertzeko ze gauza eta nolakoak ititu zuen? Bai, bueno, ni ez nahi zaita, baina asko ditut, nahi dugu gure umeen jarrera izugarri izatea, ondo komunikatzea, negoziatzea, errespetatzea, txandak, konpartitzea, eta gero gu geu, jartzen gara inkluso bi pertsonen artean, eta gaitasun hori dugu bat ere landuta, eta zerretzen gara, pikatzen gara, sufritzen dugu gure txanda errespetatzen zutenean, oiukatzen digutenean, nola tratatzen gaituzten ere, eta askotan hori nahi dugu haiek oso ondo egitea, baina gu geu, hori da, bildurra asko ematen digu ere gu geu jartzea horretan, eta sormen kontu eta sari bagaraia, pentsa, nolako mugatua gauden nagusiak sortzeko, bildurra diogu sortzeari, esan beharko genioke, esaten digute papertxuritik zerbait atera beharko bagenu, pues bueno, artistek gaitasun hori dutzu, baina pertsona arruntek edo... Nik papel batekin, igual bi tipula eta batzu jakin, bai, baina papel batekin. Baina beti daukagu bildur hori epaituak izatera, Claro, eta zeizango diguen, horregatik. Nik asko ez, porque abesten dana jartzen hau hemen, eta imaginatu bai. Horregatik sortzearen, eta irudimena lantzearen garrantzi hori, umeekin eta nagusiekin. Txikitatik ez badugu askatasun hori ematen, nagusitzean, ja, egongo gara, guztiz, ilunpean, baina ondo dago ere, behintzat konsiente izatea horretaz, nahiz eta guia gai ez izatea, hori transmititu nahi izatea eta motibatu nahi izatea gure umeak hori egitera, eta hori da, nolabait gure helburua, Eta nun nik ustek dagoela bihar gehiena, ober gehiena, gauza hori danak aurrak ajuteko, edo nun ni aitan hauk eta nire ikasteko nitxok hemen. Lehenik eta behin, bueno, gure jolas guztiak guk lantzen ditugu, gure artean, eta beti prez, entzuteko, gure artean ere nolabaiteko autokritika hori jasotzeko, Baina asko eta asko ikusten da, eta aita da zarela esan duzunez, egite ditugu gurasoentzako saio asko, Eta gure umeen gurasoak ekartze ditugu jolastera. Eta hori ikusten da, nola, iaia dardarka eraikitzen duten jolasean daudenean ere, Orduan, hori ikusten da asko, eta feedback hori jasotzen dugu, ekartze ditugu, saio bat egitera gurekin, jartzen ditugu gure umeen materialekin, gure umeen jolasekin, eta hori ikusten duten nola, ez baden entrenatzen, etxegindako guzti hau, zeinen zaila den, aurrera ateratzea, eta ikusten dut gurasoak, iaia kopiatzen ondokoa, galdezka, hau nola, eta gurasoak behar dut ere onarpen hori, ondo egin dut gaizki, hola etortzen dira, ja, gu geu gara kutsatua gaudenak, orduan hori ez badugu umeekin lantzen eta hasieratik irakasten, anistasunaren garrantzi hori, porque danak ezberdinak gara, eta ze gertatzen da, ume danak berdinak izatean nahi dugunean, ezten baditugu. Hor sartzen dira kritikak, hor sartzen dira umeen arazo handiak, eta ume ezberdinak eta ume berezi horiek askotan ez dakigu motibatzen, zergatik. Gizartea eta hezkuntza ez dagolako pres, anistasun honi aurre egiteko. Baina eskertuko bertako umia, bertako jendia, eta hi bertan hor bintzat buru belarri hotia, ez da? Bai, eta osastuna nahi, berkatu. Bueno, Unai, bagoaz, eta lehendabiziko pasua indeuna barazkik behintzat martxan jarritugu. Eta bitartean jungoea Olazar Arategia, eta ikusiko zuezeleku txukuna. Guazen bertara. Kaixo Joseba eta ikusentzule guztiz hori. Mungizen gauz, Olazar Arategizen, hau da gure lantaldie, gure bazu jentzakin zerritzen duen hemen, etorri geugaz.
Ola Zarrarategi zen, 1989 zen igiri zauien, iramak eta beran kidiek, bize bermiotarrak. Ordurik eta ona, izeia 33 urte, hemen gauz, lehenengo arategi moduen eta oin arategi da janari prestatue be zerbiten du. Ni hasi nintzen hemen noindala 7 urte. Hori aukerie emon zandozten nire amak, niri beti gustada sukaldaritza, eta bueno, ordurik eta ona, alegindu naz nire platereri protagonismo gehiago emoten, arategi baten barruen. Gure berezitasun nagusitakuen nire ustez da kalitatie. Gu beti konpetitu du bestikaz kalitatien. Bai supermerkatuekaz, baita beste arategizekaz kalitatie. Eta gure ganatue dala etxekue, geure baserrikue. Joseba, onzan geure baserri zen, da geure beizek ezetu zauen eta geure aitzitze bai. Eta bai arategize eta bai janari prestatue eitzeko, okela bardine useten du. Euskal Herrikue, baserrikue, geurie. Gure produkturik famatuenak karnezeiz emandan nik esango lekio dizela bai txorizuek eta bai buskentzak. Irebazi daue urte batzuten zier San Antontxuko lehenengoko premizue. Da gero janari prestatuen mandatik, kalabazinetiez gure plater salduenetariko bat, bai gure kremasko tostadak, kroketak oso famatuek, eta bai esango lekidot gure reposteize dela ona, oso ona. Da ipatu dugun moduen, oin sukaldera zungo garie, da gure platerrik eta famatuenetako bat eingo dugu gure kalabazin betiek, onjugaz eta langostinukaz. Da horretarako, zelan ez, gure protagonisti izango da kalabazine, mota diferentitako onduek eta langostinuek, beti freskoek eta bertonero zitze, hau zuen. Eta gero bezamela hitzeko, bazikue. Urune, mantekilie, esnie, eta gero bagatza, pimientatxue, berakatza eta saltzatxu desberdike. Eta maitzeko gure plateragaz eta dekorazio moduen, usekuz, lora txikitzuek eta tipuline. Azteko gure osagaizek biduz kozine. Da horretarako enguz zetatxuek, kasu honetan zitakiek, zeta ostra eta perretxikuek, langostinokaz batera, berakatza burtsu bategaz eta oliba olizotxugaz, kasulatxu baten danak enguz. Zeta hau deskubri duzan duten, familizegaz leko batera ginen jaten, da kalabazine konsien erreien eta modu bardinien. Da nik, probakeran, pentsazan duten hau errezetie aldala mejora eta asko. Ni pentsate dut, konsegidu inzule. Erabiltzen dune, dana da freskue. Gure errezetan exitue bebai horretan datza, dana dala freskue. Hau eintze dakuniko asko garie besamelagaz. Besamela eitzeko bakarrik useku mantekilie, urune eta esnie. Bezamel horreri, eingo txagu gero bota gure osagaizek, kozineta, eta gure langostinun buruen kaldotxu. Gure bezamela itxiku reposaten, neberan, ordutxu pare bat, da gero zer ingu gure kalabazinek reiena bezamel horregaz. Oin kalabazinek, uruneti pasabiduz, alde guztizek ondo, gure hori zuia berotute dau, ordunen biduz kalabazinek arrutzetik pasa, da segidu sartenera. Oin gure platera maitxute dau, da oin bakarri faltaten dasku aurkeztutie. Da hemen itzitzen du gure gaurko proposamena, Josebantzako da beste kide guztizentzako. Gure kalabazin betiek, hemen Ola Zarrarategi zen mungizen, da guzuienerako hemen gauz, da beste urrengo baten, etorri beste gauzetzu beprobateko. Hala, urrengo artien. Gero arte. Agur. Ai, ama, famili, nola nahi goratuko zuen baserrin da eharra ganatu badaka zuena eta, ze gauzatxukuna, eharra kalabazinen dizkinak, Oide kuliatxo betiak, Jope, pasatu berko gea bertatik, Nere bigarren herria mungia, así que, Benetan? bai, pasako naiz, vamos, fijo. Bale, kalabazin eharrak hartu eta, zenba gauza hor txintxilika eta zenba gauza goxo jateko. Ai, ama, bueno, besarka da hundi bat, eta zu zeu bai, nahi zunien etorri gurekin hemen, kosinan ibiltzea, bale? Bueno, gero arte eta gurean jarraituko dugu. Bueno, hemen txedakauna saltzantzako martxan jartzen, nioen gainuntzeko osagaiak botatzen jarriko nauk, eta hain nola zia izen pintxitu hau prestatzen, ingo diaken adek, hoi garbitu pixkat, behitu, Bale, hola nahiko. Eta bueno, hemen, ikusten baikola lurra dakala pixka gainean, txapelian da, pixkatola iteiok, eta gero kendu iteiok pixka lurra, eta lur handia limaka, kendu, eta bestela, hau esek, jaola utzi. Eta gero, xixak iten dia, ez da labanakin mosten. Hartzen dia, eta iten dia horrela.
tirita mozteitugu, Errezago. eta hola jau utzitugu prestatuta, Vale. bale? Eta gero hau pixka gorrillo daudenian, silarrezko papelan jarriko ditugu, eta labean sartuko dugu. Eta bitu, labean, lehen esan dire bai, hau erreingo deula, gero iteko mahaua, o gurinakin da gaztakin imiar nuna, sartuko deia hau erretzea. Eta gero, hoi prest dakaunian, ebai barroa sartuko dugu. Bueno, hoi ire kontu, tani esan bezala, saltzagi emango ziote burra, bale? Bueno, eta Unai, basekiate bai euskarakin zehose bereziak akela eta beti horra holare bai bultzatzen aurreaka, ez da? Eta ekintzak eta gauzak dituzuela, ez da? Bai, hola da. Pues bueno, azkenean bizitza pertsonei lotuta dago, nire inguruko pertsonei, eta gazte-gaztetatik euskara zabaltzen, bueno, nire familia erdalduna da, ni gaztetan ere erderaz ibiltzen nintzen, eta ia iritsi zen momentuan, bueno, nik argi nuen, zelortu nahi nuen, ez? Orduan, bueno, pues euskara kontuekin hasi nintzen buru belarri, eta orain ibiltzen naiz, mintzalagun egitasmo bat nolabait kudeatzen, bueno, elkartzen dira euskaraz jariotasunez aritzen diren pertsonak, mintzateko gaitasun hori behar duten pertsona horiekin, ez? Eta, bueno, helburua da taldetxoak sortzea, adin guztietakoak, non aisialdian ere euskaraz bizi aldela erakusten den, ez? Eta, bueno, egia esan urte pilo dara matzat olako proiektutxoekin, bai guraso lagun proiektutxo batekin, non, bueno, gurasoak eta umeak elkartzen dira euskaraz aritzeko, ez? Azkenean gurasoak dira eredu, eta askotan, nahi gabe, bueno, batez ere gure zonaldean, Araban, ikusten da eredu hori oso erdalduna dela, ez? Parkean, kalean. Orduan, honen helburu nagusia da, irakaste umei ere, aisialdian ibil daitezkela euskaraz egiten, haien artean, beste gurasoekin, beste umeekin, eta ondo pasatzen, ez? Helburua da hori, egiten dudan guztia... Ondo pasatziaz. Bai, ondo pasatzeare... Ni gaina ustiz, ondo pasagabe ezin ditu gauzak ondo ikasi, ez da? Eta ondo pasatzen nahi gabe ikasteituk. Horiek desberdintasun. Hola da, helburua da, esperientzia politekin ikastea, eta... Eta nahi gabe goxatzen ikastia, ze hobe. Tal cual. Hala, eta agia esan, guaine bai umek askotan pentsatu bai euskera dala ikasteko hizkuntza, eta orduan geho kalian nahi due, gazte zenean beti kontraku egin, ez da? Eta azkenian hor dago momentu bat pixka zaila iteana, ez da? Bai, horregatik ere, importantea litzatek ere, eskolan eta etxean aparte kontsumitzen duten dana, euskeraz izatea, ez? Arazo handia dago, eta bueno, pandemiarekin ja, ez dakigu noraino iritsi den kontua, umeek kontsumitu izan dute gauza asko gazteleraz, ez dute esaten txarra denik, baina bai ez denean zerbait proportzionala, ez? Eta geroz eta gehiago ingelesez, baina euskeraz, ez bada nahita, gutxiago, ez? Eta orduan hori, askotan bairudi, euskera dela zutiozuna, ez? Eskolako hizkuntza inposatua, eta... Eta zoze inposatzeko genian gazte batei, gaina horrez kontra nahekin beti. Inposaketak ez ditugu guztoko, inongo esparrutan, eta, bueno, are gutxiago, gure hizkuntzan, ez? Baina, zoritzarrez, monstru handi baten kontra egin behar dugu, bai gaztelera zein ingelera, orduan, nahita ez baditugu espazio aske horiek sortzen, tamalez lortuko dugu aurrera ateratzea, ez? Hizkuntza. Eta adibidez, inditu zuen gauzetatik punta esaldezu elkartze saltela bai gurasokumeekin. Nola iten dezue historia haueko? Nola elkartze zate, zekin zeitetuzu elkarrekin, nola... Bai, bueno, hau dana da, bueno, ni betakit ja herriko maskota naizen, edo betakit horren beste saltzatan ibili naizenez. Perexila, izarrako perexila. Perexila ez dakit, edo izarrako estreiatua, ez? Izarra izango, ez? Baina hori, orduan, saltza askotan ibili naizenez, pues bueno, ni beti nago... buruari bueltak ematen eta ezin geldi egon, ez? Orduan, bueno, batez be, pandemia kontua pasatuta gero, ikusi izan dugu, espaziorik irekiena, azkeena, eta libreena sozializatzeko, ez? Porque sozializazioa ere, kendu izan digu pandemiak, ez? Pues orain da, bueno, kalea, mendia, eta orain ari gara irteratxo asko sortzen, menditara, eta egia esan kristoneko arrakasta ari du izaten, ez? Eta helburua da bukatzea ikasturtea jolasen egun moduko batekin, non, bueno, betiko jolasak planteatuko ditugu kalean, guraso eta herri ezberdinetako pertsonekin, umeekin, eta, bueno, helburua da danak elkartzea, egun polit bat pasatzea, umeekin nola jolasten ikastea euskeraz, eta ere beste jende berri bat ezagutzera, ez? Askotan ere, gertatu zen zaiguna da,
pandemiarekin mugatu izan ditugula gure kontaktuak, ez? Pues bueno, bada garaia berriro ere, pues... zabaltzea eta berriro... Zabaltzeko eta beste jende berria ezagutzeko, eta bueno, eta beste ekintza batzuk beste herrietan ere egin ahal izateko, ez? Importantea dela. Eta ibili, eta jende berriakin, da igual, batzutan ere hori gertatzek igual, betiko jendeakin ohituta hola igual erdera zitzeiten, da askotan igual beste norbait berria etortzek, eta harekin nahi gabe euskeraz igual errezoitek, igual lotzak kendu iteituk, edo ohitura ez dakakelako, esaten baino, hasi euskeraz, da gero ja ohitura hori hartzeken nian, ja, ez da? Bai, eta ohitura aldatzeko modurik errezena da, saiatzea, ez? Eta askotan gure betiko lagunekin erderaz egiteko ohitura hori daukagunean, bueno, egia da, oso kontziente zara aldaketa hori egiteko, edo horrezena da, gazteleraz egiteko joera horrekin jarraitzea, ez? Orduan, bueno, jende berri horrekin, behintzat konturatzen zara, batzutan, ez? Zeinen gutxi egiten dugun, edo, bueno, ez dut inor ere kritikatu nahi, baina beti egin daiteke apur bat gehiago, ez? Eta oso horreza da, gaztelerara pasatzea, gaizki sentitzen naizen minimo horretan, edo gaizki sentirazten ari naizela norbait pentsatzen dudan minimo horretan, ez? Eta pixkat hori landu behar da, zuk hasieran esan dezun bezala, norbeak landu behar dula, eta lasaion behar dela, eta besteak pentsa dezala nahi duna, ez da, azkenia. Autolanketa bat, pentsatu behar dugu, inori min egiten ez diogola euskeraz egiteko, euskeraz bizitzeko, eta bueno, eta askotan ere, gaizki sentirazte hori nolabait gainditu behar dugula, ez? Behar dugulako, eta bestela hizkuntza ez dugulako ez mantendu, pikutara bialduko dugula. Ez ezer, ez? Eta bueno, eta denok nahi badugu, edo sinisten badugu, pues aurrera pauso hori da hori. Lehenengo hitza euskeraz, ez? Esaten den bezala. Dudi, gabe. Ze garrantzitsua egia da, ez ginean esaten pastutan, eta igual pertsona bat egin da, beste bat egin entzutu jozu, eta euskeraz, haideko honekin, eta nik uste nilan txitxikila euskeraz. Eta batzutan de, ohitura txarrak. Bai, eta aurreiritzi horiek gainditzea, ez? Geroz eta jende gehiago behintzat ulertu egiten du, eta askotan oraindik ere lotxa hori daukagu, hankasartzeari, igual euskeraz galdetzeko, taberna baten eta kinon, denda baten, eta gero konturatzen gara zenbat akatz sortzen ditugunean, gazteleaz egiten dugunako, ez? Baitare. Gero, badugu gure burua euskalduntzat, ez? Baina askotan, erosoago sentitzen gara, lehenengo hitz hori, gazteleaz egiteat, bada espada ere, ez? Eta bueno, eta inori minik ez digo egingo, behintzat aldaketa txiki hori martxan jarriko bagenu, eta nik benetan animatzen du jendea hori egitera. Oso ondo egite, porque gaina hori garrantzitsua. Bizita honetan, zein portaik lotza pasa, gaixi inorri minik ez bai okiten, ze kuido. Ni lotxa gutxi. Baina bizita honetan, norbaiten mina baten baiz, orduan kontuz. Baina euskera ziteatik eta hanka sartzeatik, ze kuido. Hanka sartzen ikasten da, erotzen altzatzen da, eta bestela bizirik ez gaudelaren sentsazio izango da. Ni behintzat hola ikustek. Hilko naiz hanka sartzen eta utxe egiten. Bagaitu bi. Bueno, hemen txe ikusi ezu, arrain dugu, Vuelta, tipulakin, guantxau jarriko dugu horrelaxe. Gaula ingo deuna da, erreitea, bere vaporetan, eta gertatzen dana ez dula koipe asko hartzen. Beti normalian prejitu iten dia, eta orduan koipetsua gelditzen dia, baina hola, sartuko dugu guen labian, egongo da gutxi gora bera 15-20 minutu bitarte, eta aterako da gero, puntxuan, ikusiko zuen. Bueno, eta hau esan bezala, barruan sartuko deu, dana martxan zeka, unai. Bai. Earra pintxe botaitena. Itxura ona, bai. Itxura hartzen nahi da, tu hemen dakau, gure, earra saltzain ziona. Bueno, hau olaxe, hau garbitzera, hau ere bai, eta gehatze zaiguna da, gero kurruska eakin behar deu, gero tosta egiteko krematxua baino behar deu batzu jarretzen da hola, ingo deuna da guain, hau garbitzen hasiko gaitu, bale? Orduan hemen jarriko gait, hau hemen, eta baitu zagartu zabat. Eta hemen, inberdiunek, harrapatzen balde, karakola jateko salia alaiz. Bai. Prestatzeko ez, baina jateko bai. Inberdekenak behitu, zapaltu, hola, hueltak atea, atatzen guen, etorri honea, bale, eta horkeatu pixkat, hau ateak zezio, eta hor du nor, barrukaldekoak entzezio, honeaino, hau, aragi uste jau, hau, barroa sartze ju, eta jasekau, garbi, bale? Hau, zaborrantzako jarriat eta botaia bestal. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen txe, behitu ze itxura hartzen da hon gure barraskiloen salda. Ikusi zuen, hasi dara loditzen da bere ipun kuntuan. Nik hemen dintxekan, ogixetua,
loditasuna berko bagenian botatzeko, baina horra azkenian bere aragileak eta bere historik eta hasinak bere gelatinak eta botatzen, irugilarra eta bar, eta behitu hasi da loditzen. Orduan, ez dio botako egixetukan. Inber deuna da, bai, ogi hauek moztu eta tostatu. Venga, ire kontu jarriko ditau, bale? Gai izango naiz. Gai izango aiz, nola ez? Bale, a ber, guain, labana, serraduna, betuzak, Hola teatzeituk, borobilak. Eta hola iten bai hau, hola luxeagoa eta ondilloa eta nola jatu nahi zen, hola ingo ju, bale? Hola intza luxeaka, moztu itza lau bat, eta labea sartuko xiau erretzea. Nik aldi berian inberdetena egia, batzu jau batea, batzu ja listu engokelako, bale? Goia, baitu perretxikoak hor lagaitugu, Zua hortxe dago, perretxikoak egiten jarraituko eta hemen inberdiakena hemen jungia prestatu, tosta prestatzeko. Hau iretzako, nik hau esek gorrituko xilabian, da hemen hau bero zioguan, kontu zibiliai. Baina inberdiakenak, atea, aragi guztia atea, eta berta bota. Gurina erdila, gutxi gora bera, eta dana masatxo batin. Gio, gazta pixkat, piperra utza ebai, eta oso masa gelditzen ba, olio tanto botako zio, bale? Hoi ire kontu, eta nik ingo jatena kurruskari aurdai azpikoena, eta hau martxan jarri ere bai. Bueno, eta hoi estek iteken gauza bakarra, gauza asko iteituke bai, Egunek, bueno, azteko tamen, holako gorputzak kirolari zendue izango aiz, ezta? Bueno, kirolaria naiz. Oide, ikuste, zeo zeitek behintzat. Bai. Bueno, pues... Ez aiz lanetik sofa juten. Ez. Ez dakak itxura hori. Beharra dut gainera, bestela daukadan buru honekin txarto. Bai, Lasaitzeko eta adrenalin puntu hori nolabait erretzeko. Bueno, pues bai, lanetik bueltan, beti kirola egiten saiatzen naiz, osasuna niretzako ere da nire bizitzaren parte. Vale. Eta bai, batez ere ibiltzen naiz, bueno, zalantzak edo alzer ditut honekin. Hori, bai, zalantzazkak hile baizu, Ja, zulatu ekela, guain, nola pure bat bezala daun barruan, zanpatuko dugu horrela, baitu. Eta guain labanakin nola pixkatza rapatu, eta listo, vale? Estiatetan esplikatu, sentitzeiat. Vale, hau listo, eta ja hor gurina bota, eta hasi masatxua egiten, vale? Vale. Eta zezan bernian orduan, ze kirolitek, ze... Bai, pues, bueno, kirol danak guztoko ditut, eta frogatu dana, Aspaldi ja boxeoan ibiltzen naiz, boxeoan nahi duzun bezala, rural boxing deitzen diogun bezala. Rural boxing, da hori zer da. Ba, esparen horbait dator gure kontra borrokatzera, pues, modalitate horretan beste inorez dagoenez, ezin dute... Beti aiz onena. Txapelduna gara horretan, Azkenean da, pues, bueno, herrian... Danari jartzen diogu ruralitza, bueno, pues da boxeo egiteko beste izen bat, baina da boxeoa, eta, bueno, lagun artean, ez gara profesionalak, eta, bueno, primeran pasatzen dugu, eta da itxaki bat, entrenatuta gero, pues, kainatxu batzuk hartzera joateko, lagun artean, eta noski nahi duena gonbidatuta dago, ongietorria, izarrara, herrira. Eta izarran segunetan itegorio, nola izaten diga historia? Bueno, entrenamenduak astelen eta ostegunetan, eta gero taldean hitz egiten dugunean, pues ia egunero edo nahi dugunean, helburua da hori, pues danak gaude lanetaz kokoteraino, edo bintzat nekatu eta bukatzen dugu, eta da itxaki bat egunari amaiera polita emateko, Eta, bueno, egia da, pues ia egunero geratzen garela, eta, bueno, oso esperientzia polita da, denbora gutxian kristoneko adrenalina erretzen duzu, ariketa fisikoa egiten duzu, eta gero, pues, esan dakoa, Lagun artean, egunekoa hitz egin dezakezu, eta eguna behar bezala amaitu urrengo gunean berriro indar berrituak egoteko, Noizamen kolperen batekin buruan, bai, baina... Hombre, espabilatzeko. Espabilatu ja, garai hauetan, baina, bueno. Ondo. Egia esan, adrenalina eharra soltatzeko lako kiroletan, kontaktuzko kiroletan, eta azkenian esan dezekena, energia hori, estres puntuek eta askatzeko, eta momentu hortan borroka bakarri dakak buruan, o bakarrikan dakak entrenamentu eta beste dena burutik junitezaik, ezta? Bai, bueno, batez beda, pues, erretzeko, eta hola, ez dugu behar ez ditugun beste lekutan erreko, eta, bueno, bai. Garrantzitsua. Bai, argi dugu. Eta beste lekutan, argi dugu filosofia hori. arna sartu, pentsatu, eta etxea jun. Edo ez pentsatu, baina etxera jun. Baina hori, etxea jun. Oso, ondo. Bueno, harra masatxo egiten ere izena horre, ezta? Vale, horringo jokena guaindek, beizak, gazta botako zio berdilla de hola. Vale, jarraituko kebai birrintzen, oso ondo. Bueno, eta gero, hortiz aparte, baseke jade bai...
txingetan hola ibiltzea izela, ez da? Ez alde Bai, egila. bai. Bai, Urkabustezko Joaldunak, badugu Joaldun talde bat, ez? Eta hau, bueno, pues gure herrian sortzen den dana bezala, juergako ideia batetik, atera zen, sortu genuen, aspaldi, pues hori, gure kuadrian ez gala oso askarrak, ez gala herriko askarrenak, ez da ondoko herrikoenak ere ez? Baina, bueno, oso ondo pasatzen dugu, eta aurrera atera barba dugu zerbait, ateratzen dugu, ez? Eta, bueno, pues beste inauteria herrikoietatik, beti ekarri izan ditugu, Joaldunak, Momotxorroak eta aspaldia dantza taldeari esker, erori esan bar da. Joaldun talde bat sortu genuen, oin dela 15 urte edo. Rural Joaldun. Bai, Rural Joaldun. Bueno, Joaldunak ja berez ruralak dira, así que ez da beharrezkoa aurretik ez izena jartzea, baina hori, Urkabustezko Joaldunak eta bueno, da beste itxaki bat, pues hori, pues lagunekin irtera bat egiteko, eta gero, pues hori, pues jorgatxoak botatzeko, Euskal Herriko txoko darri ezberdinak ezagutzeko, eta egia esan, esperientzia superpolitak eraman izan ditugu, pasatugu superondo, jende superbitxia ezagutu dugu, eta bueno, eta oraindik ere jarritzen dugu, noizean behin, lehen baino gutxiago, porque sartzen goaz, eta ja daukagu lehen genuen gogo hori edo bintzat denbora, gogoa bai. Denbora, eski nola eukiko denbora, geho basekiate baizea, musika talde baten ibiltzea izela, nola eukiko denbora, ze musika taldea nola guan, gaina izena hola berezia guan, ez da? Berezia, bai, hori baizela rural punk, deitzen rural punk. Bai, Astalapo deitzen zen. Astalapo? Bai, ni gaztea izan nintzen bere garaian ere, eta maskota urte askotan zehar, eta bueno, ni gustoko izan dut musika, baino arritmikoa naiz, atonikoa, eta ez nekien ez ezer jotzen, pues ni sartu ninduten oiulari bezala, ez? Oiulari, vale. Lagunekin, eta bueno, bakarrik iten genuena zen zarata atera, herri ezberdinetatik ere, horri esker ere, kristoneko momentu politak eraman izan genituen, baina bueno, helburua zen ondo pasatzea, ez? Zerrine profesionalak, ez da gutxiago ere, eta bueno, pues azkenean, Astalapok izan zuena fama bere garaian zergatik. Pues esaten zuten bezala, vamos a llevaros a Astalapo, que van muchos borrachos a verles. Eta izan zen beste gauza bat ere, egin genuena. Eta bukatu alda hori, jarraitzen dut taldiakin, nola zio panorama guantxe? Beste gauza asko bezala, pandemiarekin, bertan bera beratu zen, baina bueltatuko da, eta kibu noiz, nola... Zer musika mota jotzek hori, roka esan dugu edo... Esan dizut. Burrunda. Rural punk, jarri ziguten ez izena, rural punk patatero, ez dakidala zerbait. Hori da nundik antzatozten, azkenengoa, ez da? Horregatik, ez genuen guke asmatu izen hori, baina... Horre maio ginamak iru tostadak emaitza gehiago, bale? Eta prestutzitzak, nik ingo jaten aia perretxiko bai atea, herrikiroletako talde bat ebai sortu guan herrian bertan, ez da? Netxo hitxik jatanetik kontatzen ziatek, informazio asko zekate, Bai, bueno, hori, ez que asko aspertzen gara gure herrian, asko aspertzen gara eta tabernetan ordu pilo maten ditugu, ez? Orduan, pues, bi gauza horiek batuta, imagina dezakezu zenbat gauza ateratzen diren, ez? Eta herrikirolena izan zen beste zego potrorik bat, eta, bueno, Araban momentu horretan, beste askorik ez egoenez, esan aldugu bere garaian Arabako txapeldunak izan ginela. Hori eraman aldugu gure vitrinetara edo ez dakit. Hori bai, Arabako txapeldunak eta Euskal Herrira joan ginen, eta, bueno, emaitza ez dizut esango, baina oso ondo pasatu gure. Vale. Aurrena egatu zinaten, atzetik... Bai. Egiten genuen sokatira, eta esaten den bezala, ni un paso atrás dábamos, como decía el Che Guevara. Aurrena. Así que pentsa, como el Che Guevara. Onda. Bueno, hemen gaitu zaioa bukatzen, Karakola preseskau, barraskiluak, hemen txejarriko ditugula. Gara saltza indiuna hemen, intxaurrakin, irugilarrakin, urdaiazpikuak. Etxe gila, tire bokaliotako batean saltza sartu berko ju, ez da? Bai. Hau betetuko zio, unaien barraskilloak. Unaien barraskilloa. Zergatikako barraskilloa, zergatikako tostada bat, eta gaina kurruskaria gainetik. Eta hemen, esan duen pintxitua betu, hau, bero ziok, horrea. Eta hor du, hemen zekau guen ja, tipula behian potxa-potxa inda, ikusezu nola bere jukua gaina xixanak erori dian, horrela xe jartzen jau, eta horrik indeke mejungiakin, eta hemen tipula, eta pixka xixa horik, ezin hobe. Eta hau, kasu honetan gau xixa horik indeu. Hoxe zeolako merkatua, baina hau,
alde zuen, bai onjuekin, txampiñoiekin. San Prudentzio perretxikoekin igual. Bai, horret izatik, hau da xixa horik, baina San Prudentzioko xixakin, ezin hobe. Orduan, haure, listo? Eta hor, falta zaiguna da, gainean kurruskari batzu jarri, hau onduan, hola jarriko zigo onduan, lagungarri bezala, bale? Oain jarriko zigo, pintxitu pare bat kurruskari, beste bat, gustatzeikela asko jatia, eta gero hemen, botako zigo bai gainetikan horrela, eta bukatu jo, botako jo nahi guain, perexil pixkat orgainian korole pixkat emateko, eta indio gaurkoan, indio beharra. Hartuko da perexil ja, horrela, xe. Eta, bueno, hemendik atea eta zein bihar de guain. O euskera klasek ematea jun, edo mena, edo boxeo, edo mendita, zein behar de guain. Bueno, momentu zaujan eta gero... Geokuak, ez da? Ona. Bueno, lagunak, hemen txeakau, gaurko historia, ez da? Bueno, nik operitxo batek harri zut, pues itxegin dugu, gure lanaz, legoen inguruaz, aristasunaren kontuaz, eta da frogatxo bat, ez? Bueno, hau da, legoko asmatzaileak egin zuen lehenengo jolasa blokeka, eta da legoko ahatea, ez? Orduan, 6 piezekin, zuk sortu barko zenuke, ahatea. Ata, sortu berdiatu hainik? Bai. Garrasik bat, ez da? A ber, Bueno. azterketa izango omen da, ez? Ni pentsatziat hankak izango itukela gorriak, ez da? Bueno, ez dakit. Esan laike? Geo, gorputza, eta burua. Hola, askarrian, Gaur egun zetorrek eta etxekat, demoikan. Aurreago, burua aurreaka, ez da? Bueno, pues hau da Josebaren ahatea, eta hau da ikusteko nola danak ezberdinak gara, hau sortu zuzuk, eta beste norbaitek ezberdin sortuko luke, ez? Horregatik aristasunaren berezitasuna eta altxor berezi eta politori. Altxorra hemen izatea, bezalako jendia izatea Euskal Herrin, da eskerrik asko hemen izateatik, eta gu bihar berri hemen izan gara. Bota bosteko, plazeraneria, hau panauzi, eta hemen barraskilak. Gola San Prudentzio. Agur, ora.